Bai, arratsaldeon danori liburu bat aitzakiatzat hartuta, Jon Maiasoriarekin, egilearekin berba egingo dugu. Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon. Liburu ederra, plazaratuzu. Eskerrik asko. Plazaratu barri, esango dugu. Belaunaldi baten kronika izan daitekena, zure begiekin kontatutako bidea, bide pertsonala dana, baina danok oso identifikatuta sentitu garana, sasoi batekoek garanak, aurreko belaunaldiei buruzko gogoetak be bai, atzekueri buruzko gogoetak be bai, eta fonduen bertsolaritza zelan, ez? Bai, bertsolaritzari lotutako nire bizipenak dira, beste bizipen batzuk ez ditu kontatzen, eski horregatik esaten dut, autobiografikoa da, bai, aria autobiografikoa da, baina hizkuntzari, bertsolaritzari, identitateari, sortzaileen krisialdiak eta holako gaiak tartekatzen ditut. Liburu momentu konkretu baten hasten da, oino gehi urte, 87ko bertso txapelketan finalista sailkatzen zara, gaztearentzat holako amets bat betetzen da. Bertan inflexio puntu pertsonal bat bai, baina esaten zu pertsonalaz gain bat estu ingurun eta bertsolaritzari dagokionez inflexio puntu bat jartzen zuzuk, orduko gazteak datozelako eta aldatu egiten dutelako guztia. Gero bideo osoa egingo dugu, barriro 87. urtera iritsi arte, eta bitu... Ze gazte. Ze gazte eta zer kantatu, zau agurra da. Abuela eta abuelo... Bueno, denetako bidea egingo duzulako, horre Extremaduratik, Zamoratik, abuela eta abuelo. Bai, agur horretan atera nituen izen horiek, banekin hori txokante izango zala, nik esaten dut armariotik atera nintzela, ez da? Ez nuen ezagutzen olako bertsolaririk nire inguruan, eta ez nun gainditzen nire abizenen edo nire familiaren jatorriaren izaera hori, eta bertsolari izatearen arteko uztarketa hori ez nun ondo eramaten, ez da? Gurasoekin erderaz hitz egitea, beste bertsolarien aurrean, ze sakrilegio da hau, ez da? Eta, bueno, hori beti eraman izan dut, nahiko disimuloan edo nahiko estalita, final hortar arte. Hain zuzen ere, hor konturatu nintzelako, ez nintzela lotxatu behar, nire abizenetaz, nire gurasoen jatorriaz, ez abuela, ez abuelotaz, alderantziz, beraiek hartutako hainbat erabakiri esker, eta beraien kontzientziari esker, ni bezalako persona bat, bertsolari izatea posible zela ondorioztatu nun, ez da? Hori niretzat oso garrantzitsua izan zen, eta beraiei sekula aurpegira esan ez niena, bizitza osoan, egun hartan erabaki nuen egitea belodromoan, Donostiko belodromoan, eta jende askoren aurrean, eta niretzat oso bertso intimoa zen, nire ziklo intimo bat borobiltzen zuena, aldi berean nire familiaren ziklo historiko esatearren, borobiltzen zuena, Extremaduratik etorri eta familiko lehenengo euskalduna, lehenengo belaunaldi euskalduna, ni euskeraren templo haundi hortara iristea, ez da? Nik esaten bertsolaria naizela Extremaduratik datorren ari luze baten azken ondorio bezala. Eta hori... Alere euskalduna zarala, oso presente izan da momentu oro, umetatik bertsolaria izaten amesten duen mutil bat, eta zelan iristen da, ume horrengana bertsolaritza, ez bada bertso eskolen bidez, horre bide oso bat egiten duzulako, eta esaten zabiltz, horre 87ko finalean ikusten dien gaztedanak, bagara bertso eskoletatik gatozen gaztien lehenengo belaunaldia, horrek zeharo aldatzen du bertsolaritza. Horrek den aldatzen du, nik esaten dut hori izan dela bertsolaritzaren azken iraultza, ez da, izen bat jartzea, azken iraultza handia. Bertso eskolak, bertsolariak fabrikatzeko gune horiek, eta bertsozaleak eta bestelakoak ere, baina bertso eskolak sortzea posible egiten du ni bezalako tipo bat, bertsolari izan alizatea. Edozein izan daiteke bertsolari. Edozein, ez da. Nik esaten dut demokratizatu egiten duela bertsolaritza, eta ez dagoela ja etxeko transmisioaren menpe, edo ingurune bertsozale bat eukitzearen menpe, baizik eta ni bezalako Estremeña eta Zamorano baten semea iritsi daiteke bertsolari izatera, edo futbolista baten alaba, edo bankero batena, edo tornero batena, edo nahi zut esan,
zabaltzen dioatea perfil mota guztiei. Edukiak asko esetu barik, nik irakurle moduen sorpresa asko eraman ditudalako lerro askotan, momentu batzutan barre egin dudalako bestatzutan pentsatzen geratu nahielako, eta plazer hori etxekuentzat begordetze aldera, berbetan zabiltzena eta zaure baimenarekin eta zer esangot. Momentu baten eskolarteko baten, etzi eta etxi, ezberdintzen, etzi, biharko pasata zuretzat, etzi ez dakizu zer dan, eta etxi, hizkuntzaren menperatzen ez duen mutiltxu horrek bertxotan egin behar du, eta atentzia eman dian geuze ikaragarri bat, zuk gazteleraz pentsatzen zu, eta autu haitzen zu momentu baten ez, eta lortu zu euskeraz pentsatzen, hori ikaragarria da, asko gustatu zaidan gauza bat bebai, eta metafora bat bebai gertatzen den hemen guztizen bebai, ezta? Bai, nik ez nire burua euskaldun berritzat hartzen, ze, hitz egiten dakidanetik euskeraz hitz egiten dut, baina gero etxeko hizkuntza gaztelera izan da. Eta bertso eskolan hasten naizenean, eta eskolarteko bertso txapelketetan hasten naizenean, 12 urtekin nire buruak oraindik gazteleraz funtzionatzen du. Eta gazteleraz funtzionatzen duen buru horrekin, joaten naiz nire lehenengo txapelketara. Zumaiko zinean gainera, 300 lagun aurrean, eta etzi eta etxi ematen dizkiate, eta zara, joder, hasi gera ja, bat TZ eta beste ATS. Eta ez nekien etzi hori iragana zen, edo etorkizuna, edo zertzen etzi erein egun, etzi damu, hori niretzazien kakao bat, nintzena enteratzen, ez da? Eta azkenean esan duen, etxera joateko esan zidaten etzi. Pentsa ze lotxa, ez da? Eta niri lotxa emate zidan aitortzeak ez nituela zenbait hitz ezagutzen. Beste bertsolarien aurrean eta euskal giro hortan, hori aitortzeak ere lotxa soziala ematen zidan, ez da? Edo gurasoekin erderaz hitz egitea bertsolarien aurrean horrek lotxa soziala ematen zidan. Eta olako kasuak aipatzen ditut, bai. Gaztearentzat izan zen, beste helduleku batzuk bilatzia. Hizkuntza aldetik ez nahi izango trebeena, ez da izango etxeko transmisioa, ez da izango hain jolastian nik eskaintzen dudana, baina beste imaginario bat, beste ingurune bat daukat, beste kuadrilla bat daukat, rockeruenai Martinsek erabiltzen ditut, eta hau guztia abestuz beste publiko batera iristen zarete. Azkenin bidea liburutik hortik du, ezta? Bai, liburuak transizio hori edo bertsolaritzaren aldaketa hori kontatzen du, ezta? Esaten dudanean bertso eskolei esker edo zein bertsolari izan daitekela. Esan nahi dut, gu bezalako jendea sartzen dela bertsotara eta gutako bakoitzak daukagun guztiarekin. Gurea ez da izan aldaketa bat estrategikoa gu planifikatu duguna edo modu natural batean gure bagaje, gure input, esate zaiona orain interesanteago, ez da, guztiarekin sartzen gera bertso mundura. Alegia, guk ikusten dugu Euskal Telebista, Euskal Telebistako marrazki bizidunak. Irakurtzen ditugu komikiak, nik irakurtzen dugu Mortadelo y Filemón, Rompetecho, Anacleto, Zipizape, ez da gizer. Irakurtzen duen Los Hollister, Los Cinco, Los Tres Investigadores, gero entzuten duen Kortatu, Ertzaina, La Polla, Barrikada, ez da gizer. Ikusten ditun pelikula zidan, hau eta hori. Eta horrekin noa ni bertsolari izatera, ordura arte hori etzan existitzen, ez da? Orduan, gure bertsotan gauza horiek agertzen hasten dira. Orduan, bertsolaritzak eduki aldetik ere, uniberso imaginario aldetik ere, berrikuntza hori jasotzen du gure bidez. Horrek dakarren aldaketa guztiarekin, momentu baten gai jartzaileak ere aipatzen dituzuelako, moldatu egin behar izan dalako, publiko aldetik bai esaten gabiltzena, sekulako iraultza dakar, 20 urte eta gero oso normala ikusten duguna. Bai, demora gutxian. Eta hiltzear zegoen bertsolaritza hori, ez zuen aurrekoek Amurizari bezekulako berba ederrak, Juanito Dorronsori bezekulako berba ederrak eskainita, ikusten dutelako hau hiltzen due, hau desagertzen due, zeo zer egin behar dugu, irakasten dugu, akademian irakasten dugu, eta gaur egun sekulako osasunean dago bertsolaritza. 20 urte bakarrik da bizi izan zu, bizi izan dugu, gupe bai, bai, noski, bai, justu tokatu zaigu, beste meriturik gabe, garen garaikoa garelako, eta bertsolari izan nahi genuelako, tokatu zaigu hori bizitzea, ezta? Eta egia da, bertsolaritza
mundu tradizional batera mugatzen zen nagusiki, eta mundu hori pixkanaka atzerantzi joan neurrian, kultura berrien aurrean, edo urbanizazioaren aurrean, edo bere espresio edo adierazpen gehienak ere atzerantza zigoazen, herri kirolekin ere gertatu da hori, edo, ezta? Eta noski gu bezalako perfileko jendea, eta gura aurreko belaunaldia ere transizioko belaunaldi bat izan da. Egaña, Mendizabal, Telleria, Murua, eta horietan, eta Sarasua, Eguzkitze, eta hauet danak, ez da, Sorozabal, eta... Bueno, azten gera beste gai batzuri buruzkantatzen, orduan gu bezalako jendea ere azten da interesatzen esaten dugunaz. Beitu ikusten gabiltza oso divertigarria dalako, argazkiz eta uzelako bai, gizon zar baten zapatak, kaltzetin zurizek, zapata baltzak oso modan zaudenak laroiko markadorretan, laro eta mar, eta hemen Martinsekaz agertzen zara, ez dut orduan da, harik eta zeinen zapata tie zeinenak, honek sekulako adieraz leona dakarrelako esaten gabiltzen guztizena, ez da? Aldaketa hori. Liburuan umorea desente dago. Argazki ederrak, marrazkiak hitz egingo dugu horreri buruz. Marrazkia daude, Unai Iturriagaren ilustrazioak. Ez da, nik uste dut umorea oso bide ona dela gauza serioak esateko edo tratatzeko. Eta asko saneatzen duela, ez da? Esaterako liburu honetan umoreak asko kentzen dio karga transcendentala edo nik ez daukat intentziorik ezer transcendentalik esateko zentzu hortan. Zintzo hitz egiten dut, bilustu egiten naiz, ze uste dut horrek balore bat ematen diola liburuari. Intimoa kontatzen zuen, Intimidadeak esaten ditut, eta iritzietan ere uste dut esaten ditu dala gauzak, baina gero tarteka parre egiten duzu, eta nire buruaz ere parre asko egiten dut, eta asko egiten du Unaik, ilustrazioetan, eta horrek saneatu egiten du liburua, ez da? Ikusten abila, argazkizik ikusten abilelako, sekulako ireltzu zentzalako kanpora begira bai. Gu hurbiltzen ginelako frontoira, gure kuadrili gogoratzen dut, inoiz bertsozali ez izan da, kaletarrak izan da, bestak beste ikusten da, mesedez. Honek mutilek ikusten, ez erakutzi gehiegi. Unai eta Igor Bizkaialdian sekulako fenomeno izan zen. Jin-Jan eta Jon esaten zu argazkizen, ikaragarri ederra dau, ze sortu zenuten kanpora begira, bai, erakarpen hori, ez da? Karo, gure estetikarekin, gure referentzia kulturalekin, eta lortzen duguna da, gure antzeko jendea interesatzea guk egiten dugunaz. Liburuan dago fotokopia bat, edo periodiku baten orrialde bat, holaxe jarria, eta titularra da, bertsolari gazteek gaztetxetan eta tabernetan kantatu behar dute. Hori da Igorreketanik hitzaldi batean rebindikatzen genuna. Pentsa. Euskal Unibertsitateko hitzaldi batean. Gaur egun zen normala dan hori, ez da, eta orduan amets bazan guretzat gaztetxetan kantatzea, tabernetan, edo gure kulturako jendea aurrean eukitzea kantatzen genuenean, holako gauzak helburu bat ziren guretzat. Eta gaur egun oso normaltzat ikusten da hori, ez da? Baina guk bizitu dugu hori, eta egia esan da, 20 urtetan asko egin da aurrera. Testuinguru zabal bat bebai, esango dugu, testuinguru soziala, momentu baten etorkinak bizi ziren auzuetatik eta bar, etorrelako gogoeta bat eginez, oso ondo gogoratzen dugunok, hori bizi izan dugunok, gogoeta politiko bat bai, momentu baten zuk esaten zulako, ez? Nik ideia politiko batzu ditut eta bertsoa tresna moduen erabiltzen dut bai, politika egiteko, eragile izateko bai, kulturala bai, zenbat izen? Gazteizko zuen Euskal Filologiako karrera horretan, zenbat izen ezagun, oso identifikatzen zaren kontuekin, testuinguru zabala da eta danok sartzen gara momentu baten, leku baten edo bestien? Bai, adibidez, Gasteizi buruz esaten dudana nahi izan du Gasteiz aldarrikatu, ez da nik uste Gasteiz Euskal Herriko, Araba Euskal Herriko ate itxusiaren moduko ipuin badela, ez da? Ez diogu maitasuna hondirik adierazi Arabari, bai Nafarroa, noski Nafarroa, Bizkaiak ez du beharrik ere, hain indartsua da, ez da? Gipuzkoa da muina eta gotorlekua, eta iparraldea gure hegoaldekoentzat hain bukoliko eta kantaria eta hori dena, ez da? Baina Araba zer, ez da? Eta nahi izan dut egin Arabaren aldeko zera hori, kontakizun hori,
Eta gure garaian, 80. urtearen bueltan, hor elkartu ginen jende mordoska bat, gaur egun ere hor kultur munduan gauzak egiten da biltzanak, ez da, hor Mikel Urdangarin, Kirmen Uribe, Igor, Anari ere anibilizan, Gozategi ere anibiltzezan trikitixakin, eta ni eta elementu gehiago ibiltzen ginean, eta bueno, hango giro txori kontatzen dut, ez da. Eta gero, Giro eta testuinguru kultural horretan izenez gain, esango dugu, eta bertsolaritzaz gain noski, musikaren pisua letragile izan zaralako. Nik hori, baten baino gehiago txapiez hartutzut, ai, Jon, ze kantu politzi zarrezera Bilbo. Garin fan sutsua izan da, ohartu nintzenien, zeure letrak zirela, kanta asko bebai, hori dana bebai, nahi dut esan irakurlientzat, musikazaliek be, gozatzeko moduko tarti hartuko dutelako. Hau nahi dut esan, sarrera hau egin eta gero, hasieratik hasiko garalako elkarrizketia. Da leheneko galderi beti dalako. Sarrera labur honen ondoren. Sarrera labur honen ondoren, titulu egaz, gauza bat baino gehiago. Literala eta apurtxo bat metaforiko bai. Bai, titulua berria jaio ginen, liburu hasieran zita batzuk jarri ditut, eta lehenengoa da Xenpelarren esaera ezaguna, ia guriak egindu, badegu zeinek agindu, bertso sorta zoragarri hortan agertzen den esaldia eta esaten du, jaioko dira berriak gugera Euskal Herriak. Eta nik erantzuten diot, bertso liburu honekin, bertso liburu berezio, mota berezi honekin esaten diot, bai, jaio gera berriak. Baina gainera esaten dut, eta gainera berria jaio gara. Alegia, asko jaio gara bertsolari izatera tradizio hori gabe, edo ni liburuan esaten dudan bezala bertsolari in vitroak gara, ez da? Ez duguna amaren tititik edan, bai igual hautsesko esnetik, eta hala ere bertsolari izatea lortu dugu. Eta hori da gaur egun Euskal Herria, ez da? Gaur egun, zorionez, gure bizi iraupena, reziklatze hortan, bide guztitatik euskalduntasunera, euskerara iriste hortan dago. Da bakoitzak egin duen bide horretan, ez da? Momentu baten txirritaren haurtzaroa aipatzen zulako, Xabierra Muritzaren haurtzaroa zen izan ziteken, zeurie hor ze salto emondan, ez da? 19. menda mailara guzalako txirritagaz, momentu baten gu, 80ko hamarkadan umiek izen garanok, sekulako gatazka politikoa bizidun momentu baten umiek gara, horretakarren danagaz, ez gara konturatzen segurazki zer bizitzen ari garan, gogoeta hori ez da, urtiek pasata ematen duen datzera begirak horrekin, hori ere oso interesgarria iruditu zaidalako, eta azkenien iruditzen zaidalako bai, momentu egaitxik onelako gauzak idazteko askatasuna beba dagoela, agian orain urte batzuk. Mingarriago izango ziteken. Nik uste garai ona dela gauzak esaten hasteko. Eta gaina esan egin behar dirala. Momentu batean, hemen bizi izan dugun bizteralidade hori guztia, pixka gainditzen joan behar gera, eta garen bezalakoak azaldu, bildurri gabe. Pentsatzen duguna esan bildurri gabe, ideak naturalizatu, debateak naturalizatu, ez da? Orain 20 urte eta gero idatzi den liburu hau, eta distantziak ematen dit lasaitasun bat eta patxada bat, eta ausartu naiz gauza batzuk esaten, pixkat urduri jarri nau gero, ez da, zergatik azten naiz nik hainbeste gauza esaten, jendeak ez ditu esaten eta, ez da? Nik uste dut esanin behar dirala eta naturalizatu egin behar dala hori, eta bizi izan dugun garai bortitz hori, hor dago iraganean, goazen gauzak esatera konplejuri gabe, eta goazen garen bezalakoak agertzera, etorkizunari begira, heldutasun gutxieneko batekin gai potoloei heldu ahal izateko ere. Goazen kultura berri bat ekartzera, edo goazen tratatzeko modu berriak sortzera, orain arte tabu edo oso zailak izan diren gai horietan ere. Identitatearen kontua bera bai, Orain arte oso tabua izan da hori dana, eta komplejo asko eragin dizkigunak, zure gurasoek kanpotarrak izatie, eta niriek ez izan arren, abizen erdaldun batera mati esate baterako. Bizi izan dugulako, train behitut ez zuten, ez da justu gure familiarekiko bez, ez da? Bai, nik esaten dut kasualidadez, o paradoxikoki, bertsolaritzak hurbildu nahuela erdal eremuko jende horrengana, ez da? Abuela eta abuelo eta Extremadura eta Zamora ipatu nituenetik, armariotik atera nintzenetik,
begirada empatiko batetik begiratu izan diot jende horri. Eta hasi nintzen juten hitzaldiak ematera, eta jarraitzen dut juten Casa de Extremaduratara, Casa de Andaluziatara, eta bar. Eta hor badago fosilduta gelditu den emigrazio poltsa handi bat, 600.000 lagun inguru etorri ziranak ditaduraren urtetan, eta oso gutxi tratatu dugun gai bat izan da, ezta? Eta ni nagon posiziotik, bertsolari izanik, eta Estremeña eta Zamoranoen semea izanik, uste dut posizio egokian nagola, bi norabidetako begira bat emateko, eta zubi bat egiteko bi mundu horien artean ere, ez da? Eta askotan Casa de Extremadura batera juten naizenean bertsolari bezala hitz egitera, eta nera abuela bezalako amonatxo horiek ikusten ditut, ez da? Bere azento estremeño horrekin eta bere azal ximur horiekin, eta beti kantatzen dut, belodroman kantatzen duen bertsori, eta askotan ezin izaten diote utzi iaia neukeren egarrari, ez da? Urtea pasa dira eta behitu behintzat hemen nago jende honi euskeraz kantatzen eta rekonozimiento bat egiten ere bai bizi izan duten historia hortan. Pasarte horrekin, Unai Iturriagak esan dugu, basilatzen zaitu bai, basile ederra, Marrazkizen bitartez, Unai eta Igor presente hauzelako beste itzaurrien Igor Elortzak esaten du, liburu batxeiniz irakurriala, gure belaunaldikok bertsolaritzari egin dizkiogun ekarpen nagusiak 3 begitan du zaizkit, bertsokeraren estetikak garaikidetzea, bertsogintzari funtzio soziala ematea, hori oso garrantzitsua da bai, eta bertsolari bizibidea aukeratzea, oso presente dauena denpora guztizen, honekin bide hau egin eta gero, 87tik 87ko jauzi hori eta gero, oso interesgarria dalako egiten dituzun gogo etape bai azken txampa honetan. Esango dugu kolasak badauzela, kolasak, benetako kolasak, zure apuntiek bai, zure aspaldiko poemak eta izena kolas moduen ederrak dizena bai, aurrera begira purtsuet eta borobiltzaldera bai, Jon, gero egiten dituzun zure hausnarketak, azken hausnarketak, bertsolari batek ahots propioa izan behar duela. Bai, gaur eguraldi egokia dago hori kontatzeko ze pinguinoaren teoria da. Eta esaten dut, nero alabarekin, Eirerekin hain nintzala pelikula bat, Happy Field edo ikusten, pinguino edo txoen pelikula, eta hor daude egopoloan kolonia batean, milaka pinguino. Amak atera behar dira aste batzutarako janaria biltzera, sabelean pinguino hori janaria ekartzeko, eta bueltan aurkitu behar dute bere pinguinotxoa, milaka pinguinoen artean da. Nola aurkitzen dute? Pinguino bakoitza bere timbre propioa daukalako, ez da? Beste milaka guztien gandik bereizten dituena. Timbre horri jarraika iristen da pinguinotxoaren gana ama, ez da? Eta nik esaten duen zer da, modu humoretsu hortan, bertsolari batentzat importanteena dela ahots propioa aukitzea. Oso importantea da teknika, oso importantea da jende aurrean adierazten jakitea, baina ahots propioa. Nola eta zer aipatzen dituzulako, oso garrantzitsua da nola esatie, bai zer esaten dan, bai? Zer esaten dezun, zure pentsatzeko era, zure komunikatzeko era, bizitza nola ikusten dezun, nola sentitzen dezun, hori zure bertsotan islatzea, besteen gandi bereizten zaituen betaurreko batzuk jantzita, ez da? Eta hori da importanteena, eta etorkizunerako ere, bertsolaritzak ea lortzen duen munduaren erritmoan bat eginik kantatzen, mundu globalizatu honetan iriste zaizkigun aldaketa adierazpide guzti horien baitan gure lekua mantentzen eta konexioan jarraitzen, orain arte asmatu izan dugun bezala naizta momentu historiko batzutan pixka bat larri ibili, ea etorkizunean ere belaunaldi berriek asmatzen duten, ez da horretan. Ez da zentsura gaitik izango, baina ez dizut galdetuko Euskal Telebistan hitzetik hortzera emisioa moztu zeneko argizebe amata, ia geuria amata barik. Gainditetako garaiat izelako danontzat, esango dugu oso gogorrak izan zielako edabidientzat bai, eta edabideek kudeatzen zituzten entzat bai, guztia testu ingurutik ataratzen zalako eta atake moduen erabiltzen zalako, zorionez gainditu ditugun kontuek, jakin nahi duenak. Gogoratuko zoie bai jakin nahi duenak pasartiebe badau hemen, esango dugulako gazte haiek, ezberdin egiten zituzten haiek, berriak jaio ziren haiek,
bueno, jarri zuterako euren aletxue gaur egun bertsolaritza dana izateko, aurkezpenak egiten zabiltzelako, eta azken galdera egin bitzutelako, Jon, lagunez zinguratute, hau lujo bat abe, bai, Bai, egia esan da. Liburuek aleatzeko izan duzun babesa, da. lagunekin non ditiez aurkezpenak gaur bestak beste ametik ja kafantzokirentz zuzelako laster, beste da bide batzutatek pasatuta, gaur zazpitxerreztan kafantzokiren aurkezpenien egongo zara, aurkezpena liburuku bezelan dago izeten, harrera pentsasune da, zesaten zu jendiek, posik zauz, Jon? Oso ondo pasatzen nahi naiz, ezta? Ze lagunez inguratuta inet liburua, oso lagundua sentitu naiz, ardura ere sentitu dut, hainbeste jende nire bueltan lanean jarri behar izate hortan, eta orain ere aurkezpenak ametsekin egin duen Donostin, Julio Sotorekin atzo Iruñan, gaur Oiana Bartrarekin egingo dut, eta gero jende ari zait esaten, irakurri duela liburua, nahiko azkar edo irakurtzen da, egia esan da, eta oso pozik nago bizitzen ari naizenaz, nik ekarpen bat nahi egin, zer izan garen pixkat hobeto ulertzeko, baita belaunaldi berriek ere nondik gatozen hobeto ulertzeko, eta etorkizunerako ere pista batzuk emanaz aurrera egin dezagun, osasun on horrekin, eta dena zintzotasunez saiatu naiz egiten eta kariño handiz. Bertsolaritza oinarrian izan da, eta zeure esperientzia biografikoa oinarrian izan da, bestelako liburu bat alako esan dugu, testu ingurua, ukitzen duen liburu dalako eta testu inguru horrek egia esan asko harrapatu gaituelako. Kantanti itzen nahien egunien idazkostazuz kanta batzuk? Noski baietz. Bai, nik nahi dut esate baterako lako bat. Baldakizu zua astu zitzai dela zure bihotzian, baldakizu bala batek zulatzen hauela zutaz pentsatzian, dani garitaz maite mindutu eta zeu zinen, Jon Maia. Bueno, bai, bakizu beti gero kantanteak eramaten dula meritu guzti. Eta atzean egoten gara, baina, bueno, horre dela saia gozaude atzian, Bueno, aitzaki derra guretzat gariren musikarekin amaitzeko zuri mile esker esateko, Jon, eta arratsaldien hurbilduko garela kafantzokire, zeugaz egoten, ederra dalako liburu eta sekulako lan egin zulakon. Mila esker zuek gogoratzagatik eta lanagatik. Zorionak, Jon Maia. Eskerrik asko. Gero arte, Jon. Aio.